Hemen ere aldamenean, bego zeharreta, zornotzarra, eta goizan aipatu dugun bezala, bera adinekoen zaintzarako zaintzailea da, eta 2017ko urrian, 370 eguneko greba bateko grebalari izana, beste 500 emakumerekin batera, hain zuzen erresidentzien greba luze horren barruan, ezta? Eta lehen esan dugunez, Bizkaian inoiz egindako greba luzeena eta larri bili Euskal Herrian ere agian luzena izango litzatekena. Zuri hizketan ari zela, esaldi bat etorri zai burura, adineko emakume batek esan zidana, bera 6 seme-alabaren hazitako emakumea, eta bere egitekoa, etxeko Andre izatea izan zen, eta nola behin esan zidan, seguraski zaintzaren inguruko teorizazio, pentsamendu eta praktika guzti hauen berri asko jakin gabe, nola esan zidan behin, behartutako zaintza, baina gauza violentoagorik ez dago. Eta nola beti zaintza maitasunarekin lotzen dugun, baina behartuta, beste erremediorik gabe behartzen zaituzten zaintza hori gauza violento badela, ez da? Eta, zer pentsatu handia mantzian esaldi horrek. Bego zeharretak esan bezala grebalaria eta, Euskal Herrian greba asko egin dira, baina greba honek nik uste dute izan dituela ezaugarri berezi batzuk, eta bat, zaintzaileak zirela, greban zeudenak, 2 emakumeak zirela, eta nolabait patronala gizonezkoa edo gizonezkoaren iruditeri sozial horren ordezkari fin eta zehatza zela, eta seguraski horrek eragina izan duela greba horren luzapenean, eta baita ere greba horretan eman diren negoziazio, konfrontazio, eta hainbat adierazpen publikoetan. Nolabait oso begibistan agertu dela generoaren elementua, ez da? Ni begori lehenengo galdetuko nioke, zaintza, ez da? Zaintza profesionala, baina nolabait gure adinekoek, alegia gu geu, hemendik urte batzutara, edo zainduko gaituzten, zainduko ez gaituzten, edo zer egingo dugu, nolabait gizartearen arazo zentral bateko, eremu bateko langile gisa, ez? Eta lehenengo galdera ingo niokena da, uste dutelako eguneroko esperientzia oso importantea dela, zein dan zure eguneroko lana, zure zaintzaile lanpostu horretan? Zelan egiten duzu, noiz hasi, zenbat denbora? Gure goitzean, goizeko 7etan sartzen gara lanean, parte irakurtzen dugu, zer gertatu den jakiteko, eta edizainak esaten digu zein pertsona oean itzi saudia osatzeko edo berak ikusi nahi dauelako. Karroa prestatzen ditugu, horreko ibar dugu, kolonia eta behar ditugu gauza guztiak, izarak eta gauza guztiak, eta azten gara jeiste. Zazpidek eta laurden inguruan. Gude residentzian adibidez, binaka normalean joaten gara, dependiente handiko pertsona daude. Orduan, 2 pertsona joaten gara, jeitzi egiten ditugu dutxako zila batzuetara, eta bat, dutxatzen adidan bitartean bestea oea egiten egoten da. Edo bion artean jantzi egiten ditugu, eta horrela goiz guztia. Goiz guztia. 10:00 11:00 inguruan, 120 aitxona mona altxatuta izan behar ditugu. Horretarako 12 pertsona egoten gara. Gude lana fizikoki bakarrik ez da, zeden eta jakin behar dituzu pertsona bakoitzan pautak. Adibidez, aginak, sonotoneak, gerrikoak, edaman behar dituzten gauza guztiak. Inkluso familiar batek nahi du bere zenitartekoa, painelua, sorbaldatik edatea, eta horre gauza guztiak, azkenean buruan dara matxazu. 10:00 ingidu, 11:00 ingidu, altxatuta egon behar dira.
Altzatuta daudenean, bakoitza bete saletara joaten da, eta han armosuak janda dagozanak, atera itzen doguz, eta deskantzatze dagoaz. 20 minutuko deskantzua daukagu, eta gero deskantzutik sartzen gadenean ere, azten gada pardelak aldatzen. Lehenengo jekidanari, azten gada pardela aldatzen. Edo txiz asko egiten duenari. Azkenean ezagutu duten dozuz, eta orduen badakizu zein sartu behar dozun, bata bestea baino badina. Hori egiteko momentu batean hiru gaude, baina amaikaterdiak ingiruan sumoak emoteko bat urtetan da, eta besterik jarraitzen dugu pardelak aldatzen. 11-etatik 12-erdietara inguru gagoz komunetara sartzen Aitona Amonak. Zeren eta 12-erdietan bezkaltzera sartu behar dira. Batzuk bakarriz sartzen dira, baina beste askok gurpildun zila daukatenez guk edan behar ditugu. Lehenengo banatzen dugu bezkarie turmisadekonari, zeden eta beste gauzadik ezin dute jan, euden gaizotasuna gaitik, eta eudei agora emoten hasten gara. Batak, beste bik ahora emoten dugu, eta bestea dabil, lehenengo platera, eskaintzen, bigarrena, batzen, eta postrea, bestei. Gero, atzera ataratzen ditugu, eta komunen bat gelditu badadan egin badik, komunea sartzen dugu, eta siesta botatzen ditugu. Jantokia, gabedako prestizten dugu, basura bota, eta parteak egiten ditugu. Eta irudak heltzen dira, pizpaz batean. Egi esan pertsona dira, egun guztiak ez dira berdina, zer egon lehike ez kakastuta, burua ondo daukatenak, ere oiturak dituzte eta nahi dituzte, eurek oitura jarraitzea, edo jantzi bat ezaie gustatzen eta aldatu egin behar duzu, eta horre denpora ematen dizu. Gutxi gora bera, 16 pertsona altzatzen ditugu, eta 16 pertsona dekin 2 minutu berandoago basoa zen, ordu erdi gehiago da. Eta azkenean, pertsona dira, baina kate bata. Eta nire ustez, zaintza eta denpora ez litzateke ez lotuta egon behar. Azkenean, basiko ematen dizkiozue, baina ni orain dela 9 urte hasi nintzen mundu honetan, eta lehengotan pentsatzen nuen ez nahuela aguantatuko. Zeren eta lan gogorra da, eta askotan esaten dozu, pertsona batekin ibiliko banintz, ibiltzea iztuko litzaioke beranduago, baina ez dauka denporarik. Eta ez gara konturatzen edozein momentutan, gu geu, gure zenitarteko bat, edo egoera horretan egon litekenik. Eta eurentzat, gauzarik onena nahi badugun bestentzat ere bai. Zuk zure esperientziatik nola, ze konsiderazio sozial du zaintzak oroar eta konkretuki adinduen edo gure guraso Aitona Amonen zaintzak? Sozialki ze konsiderazio? Azkenean, umen zaintza eta zaharren zaintza desberdintasun asko gizartean daukala. Egia da, umeak etorkizuna direla eta zaintza behar dutela, baina zaharrak iragana da, dira. Eta iraganlez, lehen egindabe asko, orain guk, hori ordaintzeko edo ondo edukitzeko. Baina ze konsiderazio du lan horrek? Ez du. Ustezu estimatzen dela, baloratzen dela? Ez da estimatzen. Umeengan zeo zer gehiago, nagusien ganez. Seguk askotan entzun dugu limpiakulos arete. Eta ez gara bakarri limpiakulos, jaten ematen diegu. Badakigu azkenean, erresidentzia batean, jentea zelakoa da. Nizu ezagutzen dizut, zaitut eta esaten dizu, basilatzea gustatzen bazaizun, norekin ezin dozun berbaskorik egin, azkenean, ez diez familikoa, baina ezagutzen dituzu. Orduen, askontzat limpiakulosak gara.
Bueno, zaintza eta denbora esan duzu, ez da, zuen lana nolabait erlojuaren kontrako hori dela, ez? Minutajea jarri eta bakoitzarekin hainbeste denbora. Zergatik erabaki zenuten grebara joatea? Konbenio esan firmatzen, konbenio gaitik eta ratio gaitik. Ratioa zer da? Ratioa jente gehiago nahi dugu lan egiteko. Denbora gehiago, esan nahi du horrek. Bai, jende gehiago, eta jende gehiago badagoen, denbora gehiago dago. Soldate egoera lortu zen, ordu gutxiago lortu ziren, bajak lortu, euneko una ordaintzea lortu zen, baina ratio den kontu, gobernua den kontua da, eta hor gelditu da. Gure greba dela eta elkarte bat sortu zen Bizkaian, babestu izenekoa, hor familiarra daude, eta horreko oraindik jarraitzen dute ratioan errebindikatzen. Eta guk aldungun neurrian laguntzen diegu. Eta greba hori, grebalari guztiak emakumeak zineten? Bai? Denak ez, baina gehienak bai. Euneko zenbaten? Eta amarra igual bai. Horrek eraginik izan du alde batetik, greba egiteko moduan, greba antolatzeko moduan? Bazkenean gude bizitza alde batera itzu dugu, seme-alabak dituztenak askotan eurekin grebara irtetzen ziren, eta baina emakumeak azkenean tematxua gara eta oso gogorrak. Eta proposatu genuena lortu genuen. Inoz bez gendun pentsatu etxiterik, eta... Oso luzea izan zen? Bai, iduden eta 30 egun. Oso luzea. Lehenengo hasi gintzezan, egun greba egiten, gero 2, gero 3, astebete, hilabete, eta azkenean isilik nahi gintuzten, zeren eta lehenengotan zerbitzu minimoak 30-tik 80 hasien, momentu puntual batzuetan, baina gero 80-tik 80 da. Orduan gehienak lanean egon behar gintzezan. Eta horregaitik. Isili nahi gintuzten, baina azkenean agenda eginda geneukan. Lanean ez bagintzazen ibiltzen, kalean geunden. Sinadura batzen, pankartak ipintzen, karpa egiten, lo egiten, bizitza arrunta alde batera itzita. Eta negoziazio horietan, edo grebaren negoziazio prozesu horretan, uste duzu eragina izan dula hainbeste luzatzeak eta behar bada komunikabietan ikusi ditugun hainbat jarrera patronalaren aldetik, esango dugu, eragina izan dula emakumeak gehiengoan edo, emakumeak izatearena, gizonezkoen greba bat balitz diferente izango litzateke, hartua? Entzun genuen, emakumeen soldata, gizonaren soldata handitzeko dela. Beraz, ez dela soldata importante bat. Eta gaur egun hori pentsatzea, zeren eta gizonak bere soldata dauka, eta emakumeak bere soldata dauka. Ni adibidez, eskongabea naiz, besteko gizonek. Zeinen soldata handituko dut. Eurena? Eta emakume bidirenean, bikotea, edo eskondu gabeko amak, zer? Edo bananduta dago zanak. Bakoitza bere soldata dauka, ez da? Berak egiten duena gaitik ordaintzen diote. Baina, ez da? Gizonak bere eukiko du. Baita entzun dugu emakumeak garenez manipulatuak izen gadela. Eta hori ez da egia. Guk elan asambladak egiten genituen, eta guk botoak ematen genituen, eta beti irtetzen zen greba jarraitu. Azkenean, oraingoan etzi izan bagenun, zer gertatuko zen? Urrengokoan, konbenio kolektiboa, osea, estatala, zer, hasita bertan bera utzi, ez, jarraitu behar zen. Eta esaldi bat dago, ezina, ekinaz egina, eta horrela da.
Greban zinetela, ze apoio sozial sentitu zenuten, nola sentitu zenuten, jendeak zer esaten zizuten, aldeko, kontrako? Kalean geundenean askok eta askok esaten ziguten aurrera ekiteko, ez etxitzeko. Gero familiar batzuk esaten gintuzten erresidentzian, greban geundenean, jente gehiago hiltzen zela, eta esaten genuen, ebolaren kontua ere gure errua izango da. Osea, ja esaten genuen, hiltzen dira, sasoi batean, hiltzen dira jente gehiago, eta beste sasoi batean jente gitxiago. Gero bat sartu egiten gaudela. Baina nik uste dut, azkenean, diputazioak esku sartu izan balu gauza hau, adin hau bukatuko zela. Zeren eta azkenean patronalak noden dirua erabiltzen du, diputazioak ematen diona. Baina azkenean negozio hutsa da. Niri gustatuko litzaiake egunen batean eudek, edo euden familiaren bat han egotea, eta edo eudek langilelez etortzea ikusteko zer egiten dugun. Azkenean ez gara bakarri limpiakulosak. Azkenean entretenitzen ditugu. Esatea arpionarekin egunon buenos días, ez dakiz zer, azkenean eudentzako biziposa da. Norberak eramaten duen ogro bat elez, basoa zen, azkenean eudek hori igertzen dabe. Azkenean postasuna behar dabe. Zezarrat dira baina leloak ez. Greba horretan zehar, egintzian hainbat ekitaldi, kaleetan eta nolabait sostengua adierazteko, ezta? Nola bizi izan zenuten, adibidez, mugimendu feministaren sostengua? Nahiko izan zen, etzan izen, nola sortu zen, pixka bat hori nola baloratzen duzu? Lehenengotan ikuste dut, pentsaten zutela haudekin ezoa kontua. Baina azkenean, greba arrun bat ez dala kontudatzu zidan, eta gehienak emakumeak ginala eta gure eskubideak eskatzen genituela. Eta gero, apurka-apurka, hauden laguntza izan dugu. Esan izan da greba hau, greba laboral bat izan dela, baita ere nolabait greba sozial bat, edo nolabait, hori ez, zaintzaren gaia jarri dula nolabait atentzioa emateko gune batean, edo uste duzu horrela dela, greba hau edo greba honen ondorioz, edo zaintzaz nik uste dut gehiago sozializatu dela. Garrantzi handiagoa emoten zaiola, baina behar den guztia ez. Ze azkenean zaintza gure bizimoduan esparru guztian dago. Osea, umean zaintza, familia arteko zaintza, zarren zaintza, osea, naiz eta lanbide batez izan, etxean, zaintza denbora guztian dago. Eta azkenean, ondo zaintzeko zaintzailea zaindu egin behar da. Naiz etxean, naiz lanean. Esan izan da baita ere greba feminista bat izan dela. Zuen buruak ikusi dituzue bi urteko greba prozesu honetan eraldatzen, aldatzen, praktika diferenteak egiten. Esan nahi dut, greba hasi aurreko bego zeharreta eta greba ukatutako bego zeharreta berdina da, zer ikasi duzu, adibidez feminismoaren edo zure posizioaren, zuen posizioaren inguruan. Ni beti pentsatu izan dut, gizona zein emakumea berdina gadela. Gizonak baino indar gehiago eukiko dutela, baina guk umeak eukiteko edo gaitasuna daukagula. Hori ezberdintasuna bakarri dagoela. Ni berdina naiz. Nik uste do, zuk pinu bat botatzen baduzun, ni pinua bota aldu dala. Zuk 3 minutu tardatuko duzu pinu bat botatzen, baina nik tardatuko dutaz 3 egun. Baina gizona zein emakumeak gauza berdina egin aldugu. Naita. Gu kanpotik ikusi genuen, nik edo nire ingurukoak ikusi genuen eskola feminista bat balitz bezala greba hori neurri batean. Horrela izan zen zuentzako? Niretzat adibidez ez. Azkenean, gaur egun
gauzak asko aldatu dira, aldatzeko dagoz, beste asko, baina eskola lezez. Baina egia esan... Eskola edo praktika bezala. Azkenean... Ahalduntzeko, boteretzeko praktika bat bezala. Ez dakit, izan algara, hainbeste emakume urten gaden greba bakarrenetarikoa. Eta horrek esan dudadu beste batzuentzat, eude be greba egiten baduen lortuko dutela. Baina eskola bat lez, nire burua ez daukat horrela. Greba bukatu zanean, 2017ko urrian ez, urrian izan zen, horre argazki badago, kalean zaudete, eta zuen kamiseta berde horiek kenduz eta airera botaz, ez? Nik uste dut argazki hori denok ikusi dugula, eta argazki hori geratu dela pixka bat gure begininietan, eta baita ere gure historia sozial eta politikoaren irudi kasi zea bat bezala, ez? Irudi garrantzitsu bat bezala. Nola bizi izan zenuten bai grebaren bukaera, eta baita ere grebaren bukaerak bederen, eta azken denboralditako jaso zuen arreta nolabait edabideetan, eta pixka bat hor zentroan egote hori. Eguna arretan emozio handiko eguna izan zen, urduditasuna ere bai. Azkenean, jakin genuen egun horretan sinatuko zela, baina, beti gertatu daitezke gauza asko. Emozio handiz, eta greban egotea oso gogorra da. Oso. Espasaran hor egoten, ez dakizu zein gogorra den hor egotea. Zeren eta hasi eskero ez da etzi behar. Eta bai, telebistan eta gertzen zan, erresidentzetakoak, laster sinatuko dute, batzutan egia zan, adina hau behentzun zan, baina ez tozue bukatu, eta jendea bebai hor apur bat zuen sinesten, zeren eta adina hau behentzun zanez, ja sinatuko dugula eta espektatiba asko egon zan. Baina gogoarekin eta bizimodu arrunt batera, ortutegi arrunt batera bueltatzeko ilusioarekin egia esan. Zer da greba baten gauzari gogorrena, greba horren gauzari gogorrena? Zer esango zenuke? Ez duzu ordutegirik. Personalki. Ez duzu ordutegirik. Zeren eta gaur adibidez laneda zoiez. Bier, zerbitzu minimoak ezada joan behar egiten. Orduen, arratsaldeko 7:00 joan behar zara Arriagara. Urrengo gunean, kartela banatu behar dituzu. Orduen, agenda desberdina daukazu. Zu laneda joaten zadenean, badakizu, goizeko 7:00 sartzen zara, 3:00 urten, utxiko da badakizu. Baina hor zauzen estan bai. Eta zer lortuko da, no estan lortuko zalantza horrek? Eta nik ez nuen pentsatuko inoiz, hain luzea izango zenik. Askotan decepzioa dinozu, oraindik, baina beti dago bat, venga, lortuko dugu, eta horrengokoan bera egongo da ahul, eta norberak esango dio, venga, lortuko dugu, apur bat gehiago, eta holan, bata bestearengan, indarrak ematen. Nola baloratuko zenuke, hau, ela sindikatuak nolabait lagundutako greba bat izan zen ez da, baina hor zaudete emakume langile grebalariak, eta gero sindikatu bat, neurri batean egituratutako erakunde bat ez. Nola izan zen elkarlana, nola funtzionatzen du horrek, azkenean iristeko... Ela gabe, sekula eskintzezan egongo hainbeste denbora greba, zeren eta erresistentzia kutsa derrigorrezkoa da, ze lan gabe eta soldata gabe ezin da bizi. Orduan, horri esker, hainbeste denbora egon gara. Gainera haudek, esperientzia gaitik eta pauta batzuk emoten zizkiguten, badibidez, bilera egingo dugu, jarraituko dugu greba egiten, ez dugu jarraituko, zelan egin aldogu, orain kartela banandu, gero atentzioa deitzeko akampada bat egingo dugu. Azkenean, eudek izan ziren antolatzen
zutenak, getxiko da gauzak, baina guk esan da baietz. Esan da, manipulatu egiten gintuztela helakoak, eta hori ez da egia. Ez da egia. Greba lusatu da, ez da lako sinatua ginago. Ez manipulatuak eta ez da ezer gaitik. Baizik eta sinatu behar zan, eta sinatu arte, eta oraindik sinatu badik egon bazan, oraindik greban jarraituko genuken. Greba bukatu eta lanera bueltatzea nolakoa izan zen? Adibidez zure kasuan zure erresidentzien denek ez zuten greba egin, ezta? Ez azkenean residentzietan eventual asko dago. Horrek beste da batera laguntzen ziguten, baina, klaro, eventual dagoena greba da badoan urrengokoan ez die deitzen. Orduen horrek ez ziren joan. Beti dago batan bat, batzen deusenak besteak lortutakoak, baina gehienok bai. Bueltatzea, azkenean zerbitzu minimoak handiak ziren, esan dotan lez, 180 jan orduetan, orduan gehienetan angeunden, onke sea momentu puntual batzuk. Gero, egunero, greban permisioagoak edo zidan, gauzak hain ondo ez eginda esan ezer gertatzen, baina gero bueltatze dakoan, hau mugitzeak emetiko nabe, bronka dauka. Errepresalialez. Badago orduan nolabait zigortu... Bai, azkenean... Zigorra jasotzen da greba egin izanagatik, ez? Eta saiatzen gara, beti apur bat, lana apur bat hobeago egiten. Edo akatzak ez egiten, akatz bat gudean, zintudoi bat, aitonamon bateri, espadioson ipintzen, akatzan dia da. Horren erruegaitzi jauzileike eta faltan dia da. Horregaitik pertsonak dira, ez gagoz piezak egiten, pertsonakin gaude. Eta, lorpen handia izan zen grebarena, eta zuen eskakizunak ere bai, baina hasieran esan duzun bezala, ratioarena etzen ikutu, ezta? Ez. Eta hori da, behar bada, pixka bat muñeko edo funtsezko dan gauza bat, ezta? Denbora eta zaintza. Hori da, gelditu zaigu puntu oso garrantzitsu bat, ez duguna lortu, ia babestuk eta guk edo zeo zer lortzen dugun. Ez que azkenean ratioak kontatzen dira gizarte laguntzailea, fisioterapeuta, medikua, sendagilea, animadora, baina horre guztiak, asteburuetan, aste santuan, ez daude. Osea, asteburuetan, jente gitxiagok egiten du lan. Ratioak hortik hasi daitezela. Bai, edizaina bat daude, baina bi egon beharrekoan turno bakoitzean bat, eta ausiliarra berdina gara. Orduan, ratioak hortik hasi behar dira. Bestea beharrezkoak dira, nik ez dut esaten hori. Baina azkenean, eguneroko gauzak nork egiten ditu, ausiliarrak. Jaten emon, jantzi, pardelak aldatu, beste guztiak ondo daude, baina gehien behar direnak ausiliarra dira. Bai, atentzioa eman ditu zurik ere zaintzarekin denbora ere aipatu duzula, ez? Eta ematen du ez dela kasualidadea zuzen ratioak ezin ikutu hori, ez? Nolabait sistemaren... Gobernuak orain dela 20 urte ipini zituen ratio horiek, baina erresidentzieta da joaten dena gaur egun dependiente handia da normalean. Eta dependientea zenbat eta gehiago izan, denbora gehiago behar duzu. Eta hori ez da mugitu 20 urteetan. Eudek egon beharko litzateke zor ikusteko. Nik beti esaten dut, eudek. Inork nahi du galderaren bat egin begori edo hau esezien, nik nitun galderak. Ez bakarrik ratio zenbatekoa dan eta zenbatekoa litzateken egokia. Ez dakit, lehen esaten zen 8 pertsona bakoitzeko. Guk adibidez... Zaintzaile bat 8 pertsona. 8 pertsonako. Baina adibidez gude residentzian binaka joaten gara geizten. Eta bik daukagu 16 pertsona altzatzeko. Klaro, 8 dira, 16 edo 18.
gutxi gora beda. Segun zezen baki, zein txutokatzen jatzu zen. Eta, klaro, erdibitzen badozu, amaz, sortzi da bakoitzen zat, baina azkenean zenbat altzatzen dituzu. Amazei. Ze gruak eta badagoz, baina gruan jartzeko oetik mugituen bidozuz, jesarrita moduan ipini behar dozuz. Orduan, indarra amazeien egiten dozu. Eta gainera, zarrakin gaudenean, a ber, edozein momentutan bat alda. Ahuldu eta daude, ez da? Edozein momentutan. Beranduago basoa zen, beste gauza batzu beranduago basoaz, baina, klaro, hilzodian dagoenean pertsona bat ezin dozu bertan beraitzi. Jente gehiago falta da. Baina, klaro, ratioan kontatzen dute hori, gizarte laguntzailea, fizioa, eta horrek egoten dira momentu puntual batzutan, ez egun guztian. Eta, klaro, ratioak gainditzen ditugu, baina azkenean trampa dago. Trampa esan duzu, eta nik beste trampa bati buruz egingo nitzuke galdera. Nolabait zuen enpresa da subkontratatua, ez? Hau da, erakunde publiko batek subkontrataia egin duen enpresa bat, ez? Hori nola bizidan, hau da, nola izan zen zuek egiten zenuten indarra erakunde publikoren aurrean, eta nola zen enpresa pribatoren kontra? Guk azkenean patronalean kontra gintzezan, ez da? Baina azkenean patronalari edo enpresei nok ematen dizkio dirua, diputazioak. Baina azkenean negozio hutsa da. Diputazioak ematen dio dirua patronalai, enpresei, eta horrek zenbat eta gutxiago gastatu, oba. Orduan, negozio galanta da. Gaur egun, erresidentzia asko eta asko egiten ari dira, zergaitik, negozio hutsa dalako. Zergaitik residentzia pribatu eta publikoetan ratioaren kontua desberdina da. Publikoetan jente gehiago dago lanean. Zerbitzua berdina izan beharko litzateke. Orduan, gu nahiko nuke izatea soldata ez izan arren publikoana jente gehiago lanean egukiteko hori da kalitatea. Eudentzat eta guretzat. Eudentzat eta guretzat da kalitatea. Azkenean negozioa da, pertsonakin negozio. Nolakoa izan zen senideen jarrera? Gugaz batera oso urduri. Oso urduri, azkenean zure bizimodua alde batera izten duzu, eta bori. Eudek askotan ere gurekin etortzen ziren grebatara eta kalera, Batzuk esaten zizkiguten jarraitzeko. Zeden, eta egun edo doazenak ara ikusten, eta euden zenide tartekoakin egoten, badakite zelan gagozan, eta zelan dauden eurek ere. Beste batzu badakizu, nizen bat eta hobeto, bestean ardura ez dekot. Ez da? Orduen, nire ama ondo badagoen, edo nire aita ondo badagoen, honek berdin zaizkit zer egiten duten, baina nahiago dut barruan egotea, zeden eta jente gehiago egongo dan. Nik ulertzen dut, azkenean, nortzuk ordaindu dute txarrago egotea, egoitzetan dagozanak. Egoitzetan dagozanak. Nik beti esaten dut, Juanetak esatu. Eta ez hor, Juanetak esatu diputazioan. Are jakin behar dute zer gertatzen dan, euden zu kontratakaz. Baina azkenean, hau dagozanak txarrago.